Gizakiok mugimendu asko egiten ditugu. Hoietako asko borondatezko mugimenduak dira, eta garunak ematen ditu aginduak. Baina badira oharkabeko mugimenduak ere, eta hoiek gorputzak berak egiten ditu. Era guztietako mugimenduak egiteko, hezurrak, muskuluak eta giltzardurak beharrekoak dira. Gizagorputzak 206 hezur, 100 artikulazio eta 650 muskulo ditu elkarrekin koordinatuak, eta horri esker, era guztietako mugimenduak egiteko gai da. Hezurrek 2 funtzio betetzen dituzte. Batetik, gorputzari eusten diote eta forma ematen. Bestetik, ahulak diren organoak kanpoko erasoetatik babesten dituzte. Hezurrak osasuntsu daudenean gogorrak izaten dira, baina giza hezurduran kartilagoak ere badaude, hoiek bigunak eta malguak dira. Kartilagoak hezur batzuen muturrean daude, adibidez, sudurrean. Badira hezurren arteko kartilagozko geruzak ere, loturagune hoiek giltzardurak dira, eta hezurren arteko marruskadura eta hezurren higadura eragozten dute. Beren funtzioetako bat, eskeletoari mugikortasuna ematea da. Muskuluak zuntzez osaturik daude eta elastikoak dira. Uzkurtu eta luzatu egiten dira eta ondoren berezko forma hartzen dute berriz ere. Muskuluak uzkurtzean txikitu egiten dira eta lotuta dagoen hezurra mugiarazten dute. Aldiz, muskulua erlaxatzean berezko formara itzultzen da eta ondorioz hezurra ere aurreko lekura bueltatzen da. Muskuluak hezurren gainean daude eta elkarrekin koordinatuta mugimenduak egiten dituzte. Hala ere, lehenago esan den bezala, oharkabeko mugimenduak ere badira. Bihotza adibidez halaxe mugitzen da. Bihotza muskulu bat da, baina gorputzari zor dio mugimendua. Muskuluak eta hezurrak indartu eta sendotu egiten dira ariketa fisikoaren eraginez.